Ba, a ber, hau da hori elkarrentzako egin duen kartel bat. Eta orduan hau da bozetoa. Arkatzez egina ideia, nina ez... Normalan ja beti bakarrik marrazki bat eukitzen dut. Goma asko erabiltzen dut, borra goma. Eta arkatza, eta orduan behin ja definitutu dudala. Egiten dut marrazkaren zati guztiak, vegetal batean, moztu. Eta orduan behin pieza hauek ditudala, atzen dut papera, hau da, sumie paperean eri asko gozaren zedan, eta ia beti irabitzen dudana. Argi mai badaukat, hemen aukentzen dut, eta dauka kristal, bueno, kristal. Dako zea bat, argi batekin hemen azpian, hemen jartzen dut papero da, bozeto papera da fina, bez, argia pasatzeko. Gainan, beste papera jartzen dut, eta bere lekuan jartzen dut, zati bakoitza. Eta atzarekin, kolorea hemen jarri, eta betetzen dut. Eta horrela egin dut bakartela. Marrazki bakoitzak ez duten izu nola egin. Edo txuriletzez, edo pintzelarekin, edo batzarekin, edo... Neri atza asko guztien, zait. Gertuago zaude, eta gehiago neurtzen duzu, eta ez da plano garritzen, eta, bueno, pintzelarekin ere egin dezakezu hori, baina... Eda lekutik batzutan ateratzen da, ez da dena perfektua bere lekuan, ze bestela nik goitu, joera hori daukat, ez bere lekuan jartzea, eta nire segurtatzen, baina horrela naiz edo horrela egin behar dut. La pregunta es, ¿cuándo deja la gente de dibujar? Nik hori ere beti galdetzen dut, nik ez dut ulertzen zergatik, ze, ez, ateratzen zaizu. Eta denei, ia, denei ez guztiei, baina guztaren zaie. Ba ez dakit, igual importantziarik ematen zaiolako edo... Ez dakit, kostaren zaitu lertzea. Elena Odriozola nunca dejó de hacer dibujos. Lo que hizo fue dejar otras cosas para seguir haciéndolos. Ni publizitatean egiten duen lana. Eta han ere marrazten nuen, eta han egola hasi nintzen ja zerbait egiten, elkarrentzat. Eta orduan, ba negoen agentzia txiki batean, eta itxi egin zuten. Eta izan zen, buf, jaztan nik badaki zera ingo dudan. Han pasado más de 20 años desde entonces y se ha convertido en un referente dentro de la ilustración. Más que dibujando, en estos momentos se encuentra pensando qué dibujar. Y es que cuenta que no hace ni una sola ilustración solo para decorar. Netzat importanteena zerkotatzen nahi zera da. Ba, hode, liburu batzuk ilustrazio oso politekin eta ez dizuna ezer esaten. Eta beste batzuk ez duten nahia ezer eta zerbait kontatzen dute ez eta asko gustatzen zaizu. Jendeak esan duena, no, este estilo, este estilo ez, estiloa bat da. Zuzea, estiloa. Beste gozada da estetika. Eta estetika aldatzen joan da asko, behar da izan dudalako. Baina estiloa netza da zure kontatzeko era, zu kontatzen dizuna. Dice que escapa de repetirse, de hacer lo mismo una y otra vez. En lo que respecta a sus personajes, tiene claro cómo deben ser. Nik uste dut, netzat, pixu hauki bat dutela. Berekoan egon bar diela, ezakien nola esplikatu. Eta dira pixu dunak uste diela. Bai, behar dut, hori, puaf, bai, ezakien hobeto esplikatzen, orkun egon. Bai. Eta nire pertsoniak, normalnean esan toki berdin batean daude, asko gozaren zaitu hortik ateatzea. Ni badakit dela, ni ere Donostitik, jaio nahi zenetik ez nizmu ditu. Askotan galdetut eta zen dira inspirazioak eta dena, bizitzen dezuna, edo gozaren zaizuna, edo baino, pentsatzeko orduan ez da zerbait zehatza. Batez ere da, testoa irakurtzea, ondo sartzea, eta hemen zer dauka kontatzeko, zer ikusia du nerekin edo ez, eta hortik hasi. Nik hasen nahi marrazten behin dakidanean zer egin. Hau egingo dut, eta horban jartzen naiz. Ez ditut bozatu asko egiten, nik ditut gero bat eratzen dianak, ez liburuan. Ez dut proba asko egiten, pertsoniak asko egiten. Egiten dut, ja buruan dudanean hasten naiz. Hau bi koloretan egiten da, aldizkari hau. Eta orduan,
Claro, nik egiten dut bozetoa, baina gero, pentsatu badet, nire buruan ze kolore joango da, ze kolorekin margotuko dut zer. Hori jakinda, arkatz beltzarekin egiten dut kolore bat, eta beste. Gero, eskanatzen ditut, ordenagailuan pasa, eta masa bakoitzari kolore bat eman, gorria eta urdina, adibidez, kasu honetan. Hemen gainean jarri, honi eman, orduan, bat beste gainean. Eta esko, gehienetan horrelako lana gero bere lekuan jartzen da, hemen plantxeputzera egiten ari naiz, baina guen, horrela. Desde que recibiera sus primeros encargos, han sido esos los que han puesto a Elena Driozola delante del papel en blanco muchas veces, los trabajos que le han pedido hacer. Jende asko bereizten dute enkarguak eta proiektu propioak, eta netzat berdina da. Badirudi, zure proiektu propioan guztia jartzen dezula eta enkargutan, bueno, ba, egiten dezula. Eta netzat importantea da bata bestea, bezen bestea, ez dago desberintasunik. Pronto verá la luz su nueva creación, En el bosque, un trabajo que ilustra un discurso de la escritora Ana María Matute. El libro con textos de Juan Cruz y Gravide, Cuentos del País de los Vascos, ha sido el último en publicarse con ilustraciones de Elena Driozola. La artista se ha inspirado en los cuadros costumbristas que tenía en casa. Está contenta con el resultado, de momento. Nik nire lan gehienak, egituan liburu gehienak, ia zizki gustatzen. Ia gehienak, bueno, gehienak, asko, eta asko. Baina nik badakit egin itunean, alduna egin nula. Hori galdatzen joatetan, menos oman, eta evoluzioa badago, eta igual emendik urte bat zutera, baina orain egiten duena izan gustatzen, edo bai, ni espero dut gustatzea. Repasando las ilustraciones que ha realizado, entre sus favoritas se encuentran las de La princesa y el gigante, de Hans Christian Andersen. También destaca el trabajo de El aplastamiento de las gotas, ganador del premio Euskadi, y con textos de Julio Cortázar. Y Eguberria, también escrito por Juan Cruz y Gravide. En total, son más de 100 libros los que contienen las ilustraciones de Elena Driozola. Además de los seguidores que ha conseguido durante su trayectoria, también la crítica ha aplaudido su trabajo. Con dos premios Euskadi y un premio nacional de ilustración en su haber, hace tiempo que Driozola no necesita tarjeta de presentación. El reconocimiento va a dar, está. Oliva, hondo, dago beti, está. Bestalde tikerela, un sábado, en el caso en gutxinez. Ere sari ekonomikoa dialako, eta orduan bestela ezin izango nuke nire lan egin. Horrela egin nahi dudalako lana, ez? Denbora eskaini, nahi dudana egin, eta hori ez ordaintzen. Entre otras cosas le ayudarán a acabar Sentimientos Encontrados, proyecto en el que ha trabajado los últimos 8 años. Tras él, vendrán más. Beti dina ilusia pizten dit, ez dakit nola esan, jo, zenbako zegin daitezken, eta hor daudela, igual egiteko. Baina gero, askotan ez badiate proposatzen, niri asko proposatzen zait, astea. Orduan, bultza pixkaz behar da, niertarako nahiz oso, amarrazkia bezala, pla. Kostatzen zait. Horrek ematen dit, gogoa. Nahiz eta ez egin, baina gogoa ematen dit.